Iparrorratzan, jakinen duzuenez, Iparrorratza bilduma, Txalaparta argitaletxeak eta Iratzar fundazioak elkarlanean egiten duten bilduma bada. Esan bezala, hau 9. aldea da, eta beraz, ba, lau urte, lauzpa bost urte badara matzagu honetan, eta ba, nik Txalapartaren izenean entzeinen dut, eta esanen dut, ba, oso kontent gara gaudela bilduma honekin. Uste dut gero Andonik aipatuko dituela holan bildumaren gaineko ba, irizpide eta zertzela da batzuk, baina nik aipatu nahiko nituzke ba, aurreko aldeak ere, hemen dituzuena. Batetik, bueno, hasi zen bilduma Andoniren beraren liburu batekin, Euskal Matxina izenekoa. Gero urte berean argitaratu genuen Mamuari so, Florena Oiz eta Idoia Zengotita Bengoak elkarlanean idatzitakoa, neoliberalismoan inguruan. Hirugarrena izan zen Nora Salbotxek Askatu den moztu izenekoa hezkuntzaren inguruan. Urte berean Tasi Orkiziak idatzi zuen agroekologiaren hiriburuz eta elikadurari buruz. Gero Lura Albiztuk eta Eretxa ez den Ilazek idatzi zuten Gureak ere badira, desira eta botereaz eta gai arantzatsu horren inguruan. Gero Ibai Atutxak idatzi zuen Barbarak eta Zibilizatuak liburuzka, ba, non lau barbarizazio aipatzen zituen Euskal Herrian egindakoak, historian zehar. Adaxka Lehorrak iaz argitaratu genuen, Joki Bergarak idatzitakoa. Eta urte berean Miren Aranguruenek, Ainara Santamariak eta Monika Mendiberrik idatzi zuten Ez dadila aria eten. Eta, bueno, ba, esan bezala dira aurreko zortziak, iruditzen zaite aipagarriak direla, ze gaur egun oso, bueno, iraungitze data laburra daukate liburuek, eta bueno, baz dira ere zain beste, lau urte, eta gainera ez dut aipatzekoak direla, ez baitute vigentzia handirik galdu. Gaur aurkeztera gatozenak, ikusita munduan nola dagoen gaur egun, igual vigentzia hurbilagokoa du edo iraungitze data hurbilagokoa du, baina itxuraz behintzat, baina muinan dagoena, errepaso handia egiten du, eta muinan dagoena iraunen du pixka gehiago. Mil esker Iratzar Fundazioari eta mil esker Martini liburu hau ontzeagatik, eta bueno, ba, luze bizi dadila bildumari. Bueno, txuten da? Bai, fuerte. Bale, hemendik ondo. Eskerrik asko garazi, bueno, ni igual hasiko naiz berdinakin, ez? Eskerrak ematen Txalapartari, ba, bere garaian bilduma proposamen hau egin genunean onartzeagatik. Bide guztian, bueno, batez ere garazi, ez? Zuzentzaile bezala delako lujo bat, ez? Izatea, liburu hauen prozesuaren bukaeran bera egotea, garantia bada, eta bueno, baita ere, hemen igual egongo da baten bat, ez? Liburu guztietan, batzuetan, honetan, ba, irakurle bezala egon den, iruzkinak ere idazlari bidali dizkiona, ba, Itziar Amunategi ere gurekin batera hasieratik egon da, eta baita ere eskertzea, batzutan astu egiten zaidala, eta bera gabe hau zinezkoa izango zen. Bueno, galdera igual oso labur, porque gaur etorri gara Martinen liburu aurkeztera, gero itzen godu pixka Martinetaz, eta ja sartuko gara galderetan. Zergaitik egin genuen bilduma hau, ez? Bilduma asko daude Euskal Herrian, bilduma honek hasieran, ez pentsatzen hasi ginenean, eman genion garrantzia, bai, kasi maila berean, bai formari eta bai edukiari, ez? Forma jakin badauka, guk idazlari izaten diogu, bueno, 120.000 karaktere idatzi. Bueno, ez da kasualidadea, ez? Honek, liburu hauek irakurri balin baituzue, patxadas edo azkar, ba, ez dakit, 3, 4, 5, 6 ordutara ere joan daiteke, baina irakurketa, entre komillas, arinak dira. Horrek ez du esan nahi liburuak arinak direnik, baina badaukate estilo bat zaintzen saiatzen garena. Hau da, bueno, fijatu ginen bere garaian ere beste eredu batzuetan, badakigu liburu desberdinak egon behar direla, liburu finagoak eta liburu, ba, mardulagoak,
guretzako forma importantea da, ba hori, liburuak nahi ditugulako jendeak irakurri ditzan. Eta irakurri eta zabaldu eta, bueno, batez ere ez bakarri, baina gazte belaunaldiek ere irakurri ditzaten, eta, bueno, pixka bat, pues, ikuspegi horrekin egin genituen, eta nik uste dut, txalapartarekin egin da, ba hori, asmatu genuela, ez, irakurtzen direla eta zabaltzen direla. Eta gero, edukiari begira, pues, ba oso simplea den, baina gero praktikara kostatzen dena eramaten, erresagoa dena, pues, izan ditugune idazleekin, Martinekin oso, oso erresa, ba, ikuspegi pedagogikoa izatea, bueno, musikalidade bat izatea, baina autokritika gaitasuna ere izatea, ez? Nolabait esparru batetik, ba, eskerreko, feminista den, ekologista den, eraldatzailea den, marxista den, mugimendu baten ideiak eta zutabeak arnaz berritzea da bilduma honen helburua, ez? Kasu honetan geopolitikaren inguruko liburu bat da, nik uste erabat asmatzen dula hori egiten, bueno, ja, ez dut aurreratuko, ez dut spoilerrik emango, baina oso zorrotza da, Martin ezagutzen dugunok badakigu zein den bere estilo zorrotz hori. Bueno, prozesua igual aipatzearen ere, ez? Prozesua polita izan da, ez? Pixka bat, ba, Martinekin hartu eman horretan, ba bueno, eztabaidazko izan ditugu, ez bakarrik guk, arazi edo, izan dituen beste irakurle batzuekin, eta horrek ere nik uste aberazten duela liburu hau, ez? Egina dela, leku batetik egina da, erantzunkizun batetik, eta hori nabaritzen da liburu guztietan, hemen ere bai, eta ez diola ies egiten ba, gaur egungo eztabaidei, inkluso kritikoa izan behar bada, ba bueno, ez? Eskuartan ditugun erronkekin. Nik, uste dut, bueno, bai, hori esan da, bildumaz, bai, azuzenean sartzea, ez? Liburu honetan, eta nik uste atentzioa deitzen duen gauza bat, barneti jarraitu dugunak, bueno, egon gara hor, ez? Tituluarekin gora eta bera, baina uste dut justiziazkoa dela galdetzea, bueno, zergatik deitzen den liburua horrela, eta zergatik eta zertarako, oza, zertara, zergaitik idatzi duzun ere liburu hau, eta zertara datorren, ez? Pixkatu hori azteko. Bai, bueno, egun hon, eta eskerrik asko dan hori tortiarren. Plazerra da lagun artien hemen egon alizetie liburu hau orkeste. Bueno, pixkat, zertara datorren liburu hau, nik geopolitikaren disziplina hori edo lantzen hasi nintzen, pues, kasi interes teoriko huts batetik. Osa, nik ikasi nituen politika zientziak, politika bera pasioz bizi dut, eta asko interesatzen zait. Baina badauka ni ustez bertute berezi bat gai honek dela, osa, emozionalki edo ez dela oso bereziki intentsoa. Osa, ematen dizula distantzia bat, eta irakurri daitekela, eta izan, osea, zaila da geopolitikagatik eztabaidan edo haserre bukatzea. Baina, eta orduan, pues, interes hori asetzeko edo, interes teoriko hori asetzeko hasi nintzen lantzen. Gero egia da, behin sartu eta mundu horretan, pues, eraren batean edo atrapatu egiten zaituela, eta hor bai, bueno, sortu zitzaidala, pues, ezin egon bat, edo larritasun punto bat, eta larritasun horren urgentziatik edo ere sortzen dela liburu hau. Azken batean, bueno, nago, ez, liburuaren tesia da, azken urteetan, pues, nazioarteko ordena hautsi egin dela, hemendik aurrera, ez, pues, ez egonkortasuna izango dela nagusi, ari da normalizatzen indar militarraren erabilera, ez, eta pizkat hori dela testu ingurua. Eta horrek, bueno, pues, uste dut, ezer egin ezean, ez, tentsio geopolitiko horiek areagotzen joango direla, eta gerra edo gerra testu ingurua izango dela egungo gizarteen, ba, errealitatea. Eta horrek eraman ninduen ere, beste bigarren ondorio batera ere, edo, dala, gaur egun ezin daitekela politika pentsatu, nazioarteko testu inguruak goitik bera determinatuko duela argi izan gabe. Eta hori gertatuko da baita Euskal Herrian ere.
Ez, ba, mundua aldatzen ari da, munduko aldaketek eragingo digute, eta Euskal Herria bera ere ez dago prozesu horretatik salbu. Orduan, garrantzitsua irutzen zitzaidan ere, pues, gai horren inguruan, oza, Euskal Herritik bertatik eta euskeraz pentsatzea eta idaztea. Eta gero, ja, tituluari dagokionez, bueno, izan ditugu eztabaida batzuk, baina bai, igual, geopolitikak ez atrapatzen zaituen bezala, oza, liuratzen zaitu eraren batea. Oza, ematen dizu igual, mundua interpretatzeko marko bat nahiko zurruna, eskematikoa ere, kasu askotan igual oso determinista, eta horrek eramaten zaitu mundua begiratzera begiratekin nahiko pesimista, realista, incluso, eta kasu askotan ere pragmatikoa. Tarduan, iruditzen zitzaidan garrantzitsua pixka bat hortik ies egitea, eta egitea defentsa bat, bizkat, ez, herri eta herritar eta klase zapalduen alde, ez, horren aldeko autu politiko eta moral bat egitea, eta orduan, ez, errealismo eta gordintasun horren liluraren aurka, eta ez, zabaltzen da zita batekin dela, pues, itxaropenaren alde. Igual, bueno, sartzeko, zegoa sartzen liburuan, zure liburaren abia puntua da, mundua trantzizio geopolitiko batean dagoela, hori lehenengo kapituloan uste batez ere garatzen duzula. Agian hori zertzela da nagusi batzuk emateko, ez? Guretzako zeintzu dira, oza, baieztapen hori erakusten duten sintomak edo gako nagusiak. Bai, trantzizio geopolitikoa sari garenean da, nagusia munduko boterearen birbanaketa fase luze, kontraesankor eta sakon batez. Eta horrek suposatzen du, ba, nazioarteko ordena orain arte ezagutu dagoena, dagoela birkonfigurazio fase batean sartuta. Orain arte potentzia nagusia hegemonikoa zena, Ameriketako Estatu Batuak, ba, krisian sartu da, eta hegemonia hori lehiatzera edo zalantzan jartzea eta lehiatzera, pues, agertu dira nazioarteko agertokian, pues, potentzia berri asko. Hori da nagusiki trantzizio geopolitikarekin esan nahi dena. Eta gero apur bat zen sintomak edo adieraziko luketen trantzizio horretan sartuta gaudela, aipatuko nuke lehenik eta behin globalizazio neoliberala krisian sartu dela. Bigarrenik, mundu polo bakar batetik, mundu polo anitzetan artikulatzen ari den mundu batera goazela, eta azkena munduaren zentroa, zentro politiko, ekonomiko, inkluso demografikoa ari dela ekialderantz mugitzen edo desplazatzen. Globalizazio, lehengo sintomarekin hasita burua, globalizazio neoliberal hori zer den, bueno, izan da mundu ekonomia artikulatzeko forma bat, Ameriketako Estatu Batuen interesak jarri dituen erdigunean, eta horren bueltan artikulatu duena mundu ekonomia oso bat, horren izan da metatxe eta gobernatxe erregimen bat, azken hamarkadetan krisian sartu dena, batez ere 2008ko krisi finantzeroaz geroztik. Gero, bigarren sintoma hori, trantzizioan gaudela adieraziko lukeena da, hori, mundu polo bakar batetik mundu multipolar batera ari garela mugitzen, eta hor, bueno, orain arte egonda mundu orden bat, esan bezala hori, Ameriketako Estatu Batuek zutela nagusitasun erabatekoa, baina azken urteetan, batez, ba hori, aipatutako krisi ekonomikoarekin, baina baita ere, ba, Txinaren hazkundearekin, bueno, zalantzan jarri dena. Sortu direlako potentzia berri batzuk, edo esain berriak batzuk, igual itzuli direnak, ez, nazioartean, pues, eskatzen dutena beraien ahotsa entzuna izan dadila, nazioarteko instituzioetan eta araudian onartuak eta errekonozituak izan daitezena, eta zalantzan jartzen dutena, ez, orain arteko mundu orden hori. Eta gero, azken sintomara pasata, da hori, munduaren zentroa ari dela desplazatzen
mendebaldetik ekialderantz. Aipatu bezala termino askotan, politiko, ekonomiko, militar eta teknologiko, demografiko eta. Hori da berritasun historiko oso handi bat, osea azken urteetan, azken 500 urteetan lehen aldiz munduaren zentroa kokatu daitekelako ekialdean, eta horrek bukaera ematen diolako mendebaldeak azkeneko hori mendeetan izan duen gailentasun historiko luzeari, inkluso baloreetan eta abar. Horrek ere badauka guretzako, osea horrek ere baditu guretzat ondorioak. Claro, munduaren zentroa ekialdean kokatuz gero, Europa doalako periferian edo kokatzen, eta Europarekin batera baita gu Euskal Herria ere bai. Eta hori, prozesu hori bizu dugu gainera, estatu burujabe bat izan gabe, eta ikusteko dago horrek ze ondorio izan ditzakeen gure herriaren txat, bat termino politiko eta kulturaleta. Dana dela, aipatzen da liburuan eta hori garrantzitsua da, gainbera edo krisi hori ez da bere alako kolapso bat, osea hegemoniaren bat bateko desegite bat, da prozesu historiko bat luzea, irango dituena urte luzeak, eta horrek sortzen du dilema edo arrisku bat, edo horrek bihurtzen du arriskutsuago koiuntura hau. Ze azken batean Ameriketako Estatu Batuek erabaki beharko dute, ez beraien hegemonia galera hori, gainbera hori onartu eta boterea pues, era demokratikoagoa batean birbanatu, edo beren hegemoniari utziko dioten kosta da kosta. Hegemonia eustaren aldeko autua egin ezkero, horretarako dituzten errekurtso guztiak baliatuko dituzte, politikoak, ekonomikoak, eta baita militarrak ere. Eta horrek usten digu galdera bat pizkate hortzimugan, dela ea trantsizio geopolitiko honetan eta sortze bidean den mundu berri horretan ze papel jokatu dezakeen ba, violentziak eta gerrak. Hor, liburuan pixka bat, pixka eta horrera eginda, hasian aipatut Martinen ikuspegi zorrotza, ero incisiboa batzutan, ez? Eta nik uste hemen oso argi ikusten dela, ez? Bigarren kapitulo honetan, edo azken urtetan egonda, edo dago relato bat, esaten duena, pasatu garena, munduaren, nola esan, mundu polo bakar batetik, non hegemonia, aktore politiko nagusi batek Ameriketako Estatu Batuak zeukan, nola baiteko mundu multipolar batera parkatu. Eta bueno, hori ere eztabaidatu dugu, eztabaida asko gondielako hemen. Eta evidentemente Martin ez dago ados irakurketa horrekin. Zu planteatzen duzu kapitulu honetan bi bloke bereiztu behar direla, blokeak heterogeneoak direla, baina importantea dela bi blokeak bereiztea. Zergatik da importantea eta zergatik egiten duzu irakurketa hori? Bai, osea igual, hori, sarritan hitz egiten da mundu multipolarraz, eta egia da, nik defendidu duela momentu batzuetan, hobe dela bi polo edo bloke heterogeneo bereiztea, hori eta hitz egitea. Osea, alde batetik legoke Ameriketako Estatu Batuak eta bere bueltan artikulatu dagoen mendebaldea, eta NATO izan daiteke horren adierazpide gorena, eta gero beste alde batetik dagoela bigarren polo bat, kontrahegemonikoa, ariena China artikulatzen orain, pues, akordio ekonomiko eta politiko ezberdinen bidez. Egia da ere, osea, bigarren polo hau, oraindik sortze bidean baino ez dagoela, bere baitan ere gatazkatsua dela, eta ez dagoela politikoki josia. Orduan estela eraren batean antagonikoa, osea Ameriketako Estatu Batuen poloari antagonikoa den polo bat ez dela. Osea askotarikoa delako ere ideologikoki. Eta gero egia da ere aldi berean gerra hotzean gertatu zen bezala bi polo eratzen direnean beti egoten direla saiakerak hirugarren bide bat irekitzeko. Ez, gertatu zen lerrokatu gabeko herrialde mugimenduekin eta orain ere, edo globaleko zenbait aktorek egin dezakete apustu, ez, beraien autonomia ba, lantzeko. Eta gero hemen bai, igual, guztu badagoela ere eztabaida edo bueno, gogo eta polit bat, planteatzen duena Kavita Krishnan, aktivista indiarrak,
eta batez ere eskerreko sektorei dela, ezin daitekela multipolaritatearekiko lehiuran edo erori. Azken batean, eta hori egia da, gaur egun nagusien poloa dagoela sostengatuta Ameriketako estatu batuen imperialismo historikoan, eta orduan badaude tendentziak eskerrean, ulertzen dutela antiimperialismo egitea dela Ameriketako estatu batuen aurka kokatzea beti, eta listo, ez? Eta bai planteatzen da liburan igual hori, baino zerbait konplexuagoa dela. Azken batean, ezin direlako ahaztu, nazioarteko agertokian badagoelako lehia bat mundu polo bakar eta multipolarren artean, baina badaudelako aldiberan ere klase borrokak, nazio askapen borrokak eta bar martxan, eta orduan gaur egun internazionalismoa egitea estatu batuen aurka egitea baina zerbait konplexuagoa dela, eta internazionalismoa egitea izan behar dela nazioarteko harremanen demokratizazioaren alde egitea eta munduko boterea birbanatzearen alde, baina aldi berean herri bakoitzeko prozesuak eta askapen borrokak ere sustatzea. Ze gertatzen dena da mundu multipolar horren alde dauden agente edo potentzietako asko ere badirela estatu autoritarioak, internazional erreakzionari baten aldeko agente, eta hor mugitzen dagoela gakoa, lehen etxigabe biletako aspektu bat ere. Vale, liburuaren bigarren edo azken parterantza sartzen gara, eta zure liburuak badu tesi zentral bat, uste, eta da, aipatu duzun, eta liburuan zehar deskribatzen duzun kaos geopolitiko horretan, gerra bilakatu dela soluzio edo tresna nagusi korapillo geopolitiko horretatik ateratzeko. Bizkat, bueno, horrek ze implikatzen duen, ze esan nahi duen horrek, azaltzea. Bai, liburuan igual, aipatzen da, daudela bi krisi, ari direla elkarlotzen, krisi bakarra. Alde batetik dago, Ameriketako estatu batuen gobernantza eta metatze regimenaren krisia, beraik, gero eta zailtasun gehiago ditu gaur egun kapitalismoak etekina eskuratzeko prozesu produktiboen bidez, eta horretik ere joan da finantziara izatzen, eta finantziazioan edo espekulazioan oinarritutako eredu hori zalantzan dago. Eta beste alde batetik dago krisi ekosoziala edo kapitalismoaren beraren mugen krisia, delako sistema bat, behar duena etengabe azten egotea, eta hori orain ari da planetaren muga biofisikoekin talka egiten. Horrek esan daiteke jartzen gaituela apurua kapitalismoaren krisi estruktural batean edo egiturazko krisi batean. Eta noski, eskuratzen gero eta zailagoa den etekin hori, ari dira lortzen esplotazio erregimena gogortuz, gerra dinamika imperialen bidez, eta hori, azken finean hori, esplotazio erregimena indartuta. Esan daiteke, kapitalismoak bere mugen krisiari erantzuteko topatuen irtenbidea dela indar produktiboak askatzea baino, indar suntzitzaileak askatzea. Eta hortik sortzea metaketa erregimen berriak. Eta horrek esan nahi du, hori, krisi bikoitzorren testu inguruan, gerra eta gerra dinamikak bilakatu direla soluzio. Bilakatu dela kaosa bera ordenatzeko bitarteko bat edo mekanismo bat, eta hemendik aurrera dinamika horiek indartzen joango direla. Osa, gerra bilakatuko dela eraren batera normaltasun berria. Eta bai, uste dut hori dela agian fase geopolitiko honetan pixka bat gainontzeko elementu edo esfera guztiak determinatuko dituen faktorik garrantzitsuena. Bueno, gerra hitz egiten eta orain bai bukatzen joateko ematen du ez pixka eta Martinen liburu irakurrita nolabaiteko gerra hotz batean gaudela, ez? Gerrak
erabateko zentralidadea hartzen duela gaur egungo testu inguruan, eta Martinek horri tiraka erabiltzen du, ba, nahiko maitatzen duen Raúl Sánchez Cedillo autorearen gerra erregimen terminoa, liburuan zehar, non erregimen horrek egiten duen, ez, barne politika eta kanpo politika, estatuen kanpo politika eta barne politika guztiak etxai eta lagun eskemetan ematen direla. Ez hori ikusi dugu, ikusten ari gara ba Ukrainako gerrarekin, Palestinakoarekin are gehiago, oza, pixka bat nolabait politika gintza guztia logika horrek impregnatzen duela, ez? Hobeto zuk azaltzea, esan nahi duen gerra erregimen horrek zertan datzan, ia den gizartearen kontrolerako mekanismo bat, edo zer den eta zerraiti den hain importantea horretaz hitz egitea. Bai, oza, liburua nagusik eta orain ere, igual aritu gara gehiago nazioarteko harremanez, baina gerra testu inguruan edo gerra denean nagusi nazioartean horrek badauka bere islada edo itzulpena herrialden barne politikan ere bai. Hau da, oza, gerra dinamika denean nagusi, gerra erregimen aplikatzen da herrialden barnera begira ere, eta hori da, hori, Raúl Sánchez Díok erabiltzen duen terminoa dela gerra erregimenarena. Nagusiki da, nazioarteko politika eta herrialden barne politika fusionatu edo egiten direla, eta suposatzen du horrek barne politikan edo politika lokalean aplikatzen direla lagun etxai eskemak, eguneroko mugimendu sozial, gobernu, alderdi politiko eta barren arteko harremanetan. Hori da nagusiki, Cedillok erabiltzen duena saltzeko gerra erregimena zer da. Da, hori, aipatu uste dut, gizarteak kontrolatzeko mekanismo bat, gatazka politikoak barnera begira neutralizatzeko bitarteko bat, eta azken batean esan nahi duelako, gerra erregimenean gai guztiak gerra mentalitate batetik aztertzen, pentsatzen, kudeatzen eta gobernatzen direla. Hori horrela izan da, dauka izaera totalizatzailea edo du, implikatzen dituelako jendartaren esfera guztiak, kutsatzen dituelako esfera guztiak. Ordan, hortik aurrera, politika publikoak, ekonomikoak, komertzialak, teknologikoak, inkluso garraio politikak, eta hori ikusi da azken urteetan Europar Batasunan ere, gerra erregimen horren zerbitzura diseinatzen dira. Eta horren bestez inplikatzen du ere, herritar oro ezinbestean. Gainera badauka ere ondorio bat, eta behartzen duela pertsona edo mugimendu politiko hori, gerra erregimen hori ere babestera. Horrela ez bada, biakatzen zara automatikoki sistemaren etxai, eraren batean. Orduan, eskubide sozial eta zibilak ere lortzen dira gerra regimen horren babesetik. Eta hau berau babestu ezean, hori, geratzen zara sistemaren etxai kategoria horretan. Eta horrek, aipatzen da ere, sortzen dituela bi eragin politiko nagusi. Alde batetik, mendebaldeko demokraziak, mendebaldeko demokrazien mekanismo demokratikoak edo desegiten ari dela, oza, demokraziaria bihurtzen autoritarioa, patriarkala eta koloniala, edo are eta autoritario, patriarkala eta kolonialagoa, eta beste alde batetik, ari dela mendebaldeko gizarteen eta sistema politikoen fasistizazio prozesuak edo azkartzen. Historikoki, kuadro militante fasista guztiak gerra testu inguruetan sortu izan dira, eta gaur egun ere, martxan diren gerra ezberdinetan eta gerra dinamika honekin, ari dira elikatzen etorkizuneko kuadro fasista horiek. Eta azken batean, fasismoa bera igual hori delako. Nazioaren mobilizazio bat, gerra logika baten pean, nahiz eta sarritan egiten den barne txai baten aurka egiteko.
horrek badauka gainera ere, bueno, beste ondorio bat edo, eta da, gaur egun eskuin muturra, fasistak, sistema politikoen lagun kategoria horretan sartzen direla, ez, gerra regimena babestuz gero. Eta horrek suposatzen du, pues, sistema politikoen izugarrizko eskuineratze dinamika bat jartzen dela martxan, eta zelai politikoa, edo aukera, ez, Markori, ari dela gero eta gehiago murrizten eskerraren txat. Eta horregatik, bueno, esaten da, gaur egun eskerrak daukan dilema nagusietako bat hori bera dela. Edo gerra regimen horren aurka jarri, ez? Sistema politikoaren etxai bilakatuta, edo gerra regimen hori babestu, biek ala biek dituzten ondorio kaltegarriak pairatuko ditugula, kontuan izan da. ez dakit, bueno, badakit sorpresak ez aizkizula gustatzen, ez dakit galdera bat gehiago buruan daukat, nahi bazu egite izut, edo bestela izten dugu. Nahi zu egitea? Vale. A ber, liburuak tentsio, eskerrean dagoen tentsio bat, baten aurrean nik uste oiu bat dela, hola interpretatzen dut nik. Askotan geopolitika ipatu duzu hasieran da, liburuaren kontra, liburu hori ez, geopolitika, interes geoestrategiko hotzen esparrua eta bueno, hor askotan badagoen indar korrelaziotik, pues egiten dena egiten egin aldena egiten da eta hola eskerrean ere tendentzia dago batzuetan beste aldea hasteko, ez? Eta beste aldea da printzipioak eta oihu moral hori, ez? Zuk hemen bukaran egiten duzun hori dela gerra ala bakea eta zuk bakearen aldeko alako posizio bat ere garatzen duzu eta niri hori interesatzen zitzaidan ere, ez, liburutik, eta uste dut oihu horrek zeharkatzen duela eta merezi duela pixka bat horretan sakontzea. Jakinda, bueno, gu ere herri txiki bat gara, bon, indar korrelazioa dugu, ez dugu estadurik, guretik tentsio hori nola irakurtzen duzu, eskerraren zera zabalean baita ere, pragmatismo erabateko horren, eta baita ere kontrakoarena, kontrakoa ere egoten delako, ez? Nola bait, printzipioetan itxi eta eroso mantendu. Nola irakurtzen duzu tentsio hori, bueno, deskribatu duzun kaos geopolitiko horren baitan, jakinda gerra erregimen batean ere bizi garela. Bai, kontua da, gerra dinamika denean nagusi eta gerra erregimena aplikatzen denean, gai guztiak gerraren mesedetan pentsatzen eta diseinatzen direnez, oza, uste dut, epe laburrean bai egongo dela arazo bat, eta da, ez dela posible izango, gaur egun ikuspegi pragmatiko horretatik, jarraitzea joku politiko horretan. Hau da, esan nahi da. Aurre ikusten bada, ez, egoera, gerra dinamikak nagusteko direla. Egoera ekonomikoa kaskartu daitekeela eta gerra dinamika horren mesedetan errenuntzia ezina denean gerra dinamika hori elikatzea, pues, termino adibidez presupuestarioetan eta bar. Hor, eroriko dena nahi eta nahi ez, lutzen zait izango direla, ez? Eta ja ikusten ari dela da sakrifikatzen, da trantzizio ekologikoaren aldeko neurriak, dira politika biruan atzaiak, da, ez? Osa, porque, orain badago eskaintza bat, eraren bateko eskaintza politikoa, deba alternatiba politikoa izan nahi duena, ipatzen da liburuan gerra sozialdemokrazia dela, eta nagusiki da, bueno, zuk egin esker bat sortzea, gerra regimena babestearen truk, bertakoen eskubide sozialak babestuko dituena. Hau da, ez, eta hori lotzen da, ere, parte batean ekofasismoaren idea batekin. Eta da, rekursoak bukatzen ari diren une batean, saiatu bertoko hon, mendebaldearen, behar izanak asetzen, pues, ego globalari
Ego globala guztiatuta. Hori da, irtetzen den eskaintza. Baina horrek bai, nik uste dut, daukala rekorrido laburra. Benetan, gerra dinamika aplikatzen denean, eskubide sozial horien babesa eroriko baita, gerra dinamika horren mesedetan. Ordan, ez dakit zein puntu arte dagoen tentsio bat, edo den tentsio bat koiunturala, resolbituko dena urrengo urtean. Ba, bueno, ez dakit, horrekin, zuek zerbait esan nahi baldin bauzu liburuaz, nire, ja, bueno, eskerrak ematea Martini, eta, bueno, bota, bota. Ez, igual, ere, jendeari aukera manen diogu, zerbait galdetu nahi badu, edo zerbait komentatu nahi badu. Nikolan, urratxo bat atzera ginez, baina nahiko nuke esan, ba, askorentzat, irudirezatela gai urrun bat, ez, edo pixkat ez ezagutzatik eta nilura ere hortik ere badatorrela pentsatzen dut ez ezagutzatik eta bueno, baiten duna Martinek liburu honetan eskuragarri jarri, ez? Gaia eta nik uste dut pixkat bildumaren beraren asmoa ere hori dela eskura jarri gai bat behar bada, ba bueno, ez zenukena bestela hartuko ba hori, egiten dulako sintesi lan bat. Ez? Beste gauza daude honi buruz edo besteari buruz, baina egiten du sintesi lan bat, eta gero bigarrenik egiten duna da lekutu, ez? Eta posizio, ba, bueno, bai, ba, hemendik edo Euskal Herriko begiradatik, begirada emantzipatzaile batetik, ematen du gaia, ez? Ez genuke behar bada hizkuntzaren inguruko ez, bibliografia guztia begiratuko edo liburu bat hartuko edo ez denuke elikadura buru jabetzari buruzko bibliografia bilatuko, baina honek ematen dizu aukera ez bilduma honek eta geopolitikarekin baina are eta nabarmenago ba eskura jartze izu eta nik uste dut oso lan hona induela Martinek zentzu horretan. Bai, galdetu nahiko nizu gure lasaiago zaudela aber zen moduz geratu zaren, aber kontent zauden liburuarekin, aber nola galdetu zen, eta aipatzeko ere, igual, eztabaidako tresna denez, ea badaukazun asmorik jarraitzeko aurkezten, jarraitzeko eztabaidatzen, eta hala bada ea zer data dituzun bista. Bai, liburuarekin oso gustora eta eskertua, eta zuei ere eskertu, oza, bai, Andoni, bai, Garaziri, Jatxar Fundazioari eta Txalapartari, eta inguruan laguntzen izan dituen lagunetak idei, orain arte ere, era batera edo bestera, pues, ez da bai da hauek konpartitu dituen kide guztiei. Ematen duelako, eso, horrelako lan batek ematen dizuelako aukera, pues bestela, inbertituko zenituen orduak inbertitzeko, pues interesatzen zuen gai batean, ariketa hori egiten, sintesi ariketa hori, irakurtzen, eta hori izan da placer bat, eta pues oso gustora nago aukera hori eduki izanarekin. Eta gero bai, pues, lortzen dugun, bueno, pues, liburuarekin eta pues, burru bat eztabaida batzuk piztea eta ez, elkar konpartitza iritziak, adostasunak eta desadostasunak, bietatik egongo direlako, espero dut. Eta, bueno, pues, datozen asteetan, bai, ibiliko garela pizkat honekin bueltaka, datorren... Ogeta bostean ostirala Iruñan, Azaroak zeian Zirikan, Bilbon, Ugaon ere bai Urriako eta Marrean, zik, gonbidatuta ere. Ba, zuetako ino, zer esan nahi badu, galdetu nahi badu, orain guzu aukera. Bai. Gorri. Nahiko kezka, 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 n
sortu, con azken kongresoan, tratatzen duen internazional berri baten dira. Barraki itxa angurosa dela. Baina, jode, gintxien ez aztea, kongresio bat egaz. Ez dago, ose, analizi artea, eusko dut bai, oso dut bat dela, eta gero, realitatean artean, kistu duzen dela. Eta nik ez dakit gure kuadro politiko, ez dakit zema jarraio, ose, hau, hausunartu den, zakondu den, zer, ez dela hau ezin dut, ezin dut berri. Hasi baino ez da egin, hau txarrega dago da. Eta Palestinarekin bai, izatu dut dugu behar. Baina Ukrainiakoa ez dago izatea, ez dago inon, eta ez da Ukrainiakoa. Zu, ondo asalduzu zer da kontatzea. Kordua benen zer oso kontatzea. Eta badakit ez dela markoa, antolakuntza maila konkreto entzitzeko. Baina bai, teorizatzeko zer erramienta behar ditu. Hemen dik urte batera behar bat ditu, estimadore guztiak, edo maila batean Europa, baten, erantzun bat emateko, zetreza, hori ez da egingo egun batean ekstera. Osea, hori lan du behar, barakit Ukrainiakoa zein duela, zein duela, asko ezkerra emateko koordinazioa. Eta barakit zer daude gauza, baina jode, gutxienez, itxe egin behar da, eta planteamendu behar da, gutxieneko, hau da, bizirauteko planteamendua. Beste bai, nik uste dut oso ados, eta ezkerrik asko, erazki bat egin duzte segita. Osa, igual, inguruan bai plantatzen dena, horren inguruan bai da, nik uste bakeak, kontzeptu esala, bai, diskursiboki, bai, programatikoki, hartu behar duela zentralidade bat eranen batean, osa, horren bueltan eraiki beharko litzatekela programa politiko bat ere. Ezken batean, transizio ekologikoa, deskarbonizazioa, eskubide sozialak, edo bakearen eskutik etorriko dira, edo ez dira posible izango. Gero hori ja praktikan nola egiten den, osa uste dut hori ja bai dela eztabaida kolektibo bat eta denok hartu beharko gula parte. Liburu hasten da Leninen zita batek, egin dute barre, baina egia da, osea, mundua aldatzen ari da, eta aldaketa eta krisi momentuak beti dira gatazkatsuak eta dituzte arrisku handiak, baina aldi berean zabaltzen dituzte aukerak aurreikusi ezin zitezkeen gertakariak emateko. Eta nik uste dut hori bai dela, osea, eta klase zapalduak gai izan dira une politiko zehatzetan, eta hori adibidez Mario Trontik esaten du, pues, historiaren norabideari buelta emateko politika eginez. Eta usteko estatuen jarrera belikoekin pues, mobilizatzen energia herritar izugarria. Horretarako zer egin behar den ez dakit, baina osea, horretarako aukera irekia dago edo egon beharko litzateke. Liburu hasten da Angela Davisen zitarekin, itxaropena disiplina bada. Eta nik uste dut uzten aldugula, eta nik baduzu segitzen aldugu holan beti komitean ez da baiatzen. Mi eskerrak.